Troikak alde txarrak eta onak ikusi ditu Espainiara egindako bidaian. Alde positiboan, ikuskatzaileek diote Espainiako finantza sistemaren saneamendua bide honetik doala. Europatik etorri ziren 40.000 milioi euroko diru laguntzari esker, Espainiako bankuen kaudimena eskatutako mailaren gainetik omen dago. Bankuek likidezia handiagoa dute. Baina alde txarrean troikak oraindik ere arrisku handiak ikusi ditu. Kaleratu duen komunikatuan esan duenez, Espainiako ekonomiak eta finantza arloek dituzten arriskuak oraindik ere handiak dira. Higiezinen arloan egindako doikuntzek maileguen kopurua murriztu dute eta aktiboen kalitatea okerragoa omen da. Horregatik, Espainiako bankuari eskatu diote bankuen nondik norakoak gertutik zaintzen jarraitzeko. Maiatzean Espainiara egin duten bidaiaren ondoren, beltzezko gizonek beste hainbat arrisku ere ikusi dituzte. Langabezia tasa handia eta familia zein enpresen zorra.